agintariak, eragileak, euskaltzaleak eta Xabierren senide eta lagunak, ongi etorri Martin Ugalde Kulturparkera. Eskerrik kontseiluaren deiari erantzunez, gurekin batera Xabier Mendiguren berezi hartu omentzera etorri zareten guztioi. Joan den urteko urrian hil zen Xabier, Euskalgintzaren kontseiluaren sustatzaileetakoa eta lehenengo idazkari nagusia 1988tik 2010era. Kontseiluko azkideak gaur bildu gara urteko batzar nagusian, aurreko urteko balantzea eta 2024ko kudeaketa plana eztabaidatu eta onartzeko. Eta kontseiluarentzat hain garrantzitsua den egun hau baliatu nahi izan dugu euskarari, euskalgintzari eta kontseiluari berari horrenbeste eman zion gizonari gure omenaldia egiteko. Ekitaldi hau eskerroneko ekitaldia da. Langileen ekaezin izan zen Xabierri eskerrak emateko eta haren lana gogoratzeko. Gogora dezagun Xabier eta izan bedi haren ibilbidea guztiontzako akuilu. Josu Zabaletak, Aintzanei Bartzabalek, Paul Bilbao, Pilar Kaltzadak, Oihana Mendigurenek eta Idur Eskizabelek hartuko dute hitza urrengo minutuetan. Eta haiek ekarriko dute gogora Xabierrek egindako ekarpena. Ekitaldiari hasiera emateko gurekin dugu Oihana Iguala. Eskerrik asko. Oroi mina izan leike, oroi men atsegin, etzen uen alperrik hainbeste lan egin. Mundua euskaratzen, 11 alegin, euskara munduratzen, geroago berdin. Iraunez etorrena, ondo bizi bedin. Orea izan baita, zu ezagutzea, zurekin aritzea, zuri laguntzea, ibilbide sakona, zabala luzea, gaur nahi dugu asmoak eskertzan urtzea, jasoaren zati bat zuri itzultzea. Guardion, karazanei, esan diate labur jarduteko, ez daki hori esan dianak zer egin didan. Ezkenean, aipatzen baldin badigute itzulpena eta Xabier Mendiguren, pilatzen zaizkigu folioak edo minutuak eta ia bukatzen ditugu. Labur izateko, ba, Xabierren bizitzari buruz eta ez dugu gauza askorik esango, ze deitu dituzte batez ere itzulpenari buruz hitz egiteko, ez. Xabierren obrari buruz, obra idatziari buruz ez dugu asko esango, ze hori hor dago eta ikusi daiteke, baina Xabierren bizitzan eta itzulpenaren munduan badaude hainbeste ezagutzen ez dien gauza batzuk eta pixka baloratzeko nolabait irizpide batzuk eman nahi ditugu, ez. Itzulpenez ez dugu askorik hitz egingo, begiratzen baldin baduzuen Nordanor sailean interneten 70+5 berrargitalpen agertzen dira. Ez dira Xabierren guztiak eta gutxiagorik ere. Hor ez dauden gauzak pila bat itzuli zituen Xabierrek, bai telebistarako, bai antzerkirako, bai bere karreraren hasiera-hasieran ia irakaskuntzarako egin zituen egin zuen liburu mordoska batean. Orduan horiek ez ditugu aipatuko, baina bueno, hor daude, ez? Itzulpenaren munduan batez ere, ba, itzuli zituen autore mordoska bat, ba, badaude Shakespeare, Strindberg, Dario Fo, Goldoni eta abar eta abar eta abar, ez? Batez ere, uste dut literatura eta gehien bat alemanetik itzuli zuen.
Gero bere lanean, itzulpen lanean, beste alor bat nahiko importantea da interpretaritza. Interprete lanetan maiz jardun zuen eta izan zen ba, lehendabizikoetakoa olako lanetan ibili zena. Baina guri gehien tokatzen zaiguna da itzultzaile eskola. Itzultzaile eskolan niri tokatu zitzaidan berekin sortzaileetako bat izatea, hain zen epsia gerosiago etorri zen, baina nik uste dut euskalgintzaren, bueno, batez ere euskara idatziaren bilakaeran oinarrizko elementu bat izan dela itzultzaile eskola. Sortu zen, bueno, ikusi zen eskola baten premia edo batzuk behintzat ikusi zuten Xabierre besteren artean eta Xabierrekin batera beste klabe bat Juan San Martin da. Ikusirik nola zijoan euskal gizartea eta ia nola zijoan egituratzen euskal gizartea, ba, ordurako ia irakaskuntzan ari ziren ikastolak, komunikabideak ere ari ziren sortzen, egin esate baterako, eta irratiak eta ere ari ziren, eta ia Eusko Jaurlaritza bat, edo artean ez zen Jaurlaritza, baina kontseilu bat, ia antolatuta zegoen, eta ari zen hori dena moitzen. Eta orduan ikusten ziren, ze premiak etorriko ziren. Eta besteren artean, itzulpen premia bat, handia, zertarako. Pentsatu, ni badakit, arrezkero berrogeita hamar urte joan direla, baina horrela esan da ia ezerrezta, baina mende erdi joan da. Eta mende erdi asko da. Gauza, asko aldatu dira, eta orain egoera hura imaginatzea ez da bat ere erreza. Euskal Herria, euskaraz idazten ez zuen garaian ere ez zen isilik egon, eta bere buruari buruz gauza asko esan zitun, baina gehien bat esan zitun gaztelaniaz. Beraz, Euskal Herria, euskaldun izateko bere burua ere itzuli egin behar zuen. Eta itzuli ez du esan nahi, testu bat hartu eta gero hori euskaraz jartzen hasi. Baizik eta itzulpen egoeran egiten ziren gauzak. Alegia, euskaldunek edo euskaraz egiten zutenek informazioa beste hizkuntza batean hartzen zuten, hemen batez ere gaztelaniaz, eta hori itzultzen zen euskarara edo esaten zen euskaraz. Batzu deitu zioten horri besteren artean itzulpen intrakraneala. Alegia, jatorrizko diskurso hori gabe, euskarazko diskurso bat sortu. Ze egoeratan gainera, bazeuden ikusteko momentu bat esate baterako eginen hasiera izan liteke. Osea, eginen euskarazko mailan ez egon kirolari buruz ezer zekin inor. Eta ikasi behar genuen, ze hizkera erabiltzen zen futbolean. Ez ez egun futboli gustatzen. Baina ikasi behar. Esan edo, egoera hori transplantatu daiteke beste mila ere mutara. Eta hori xebera gertatzen zen. Euskaldunek futbolean egiten zuten, baina erderaz. Eta bat zeuden, ere mutxo batzuk, ia euskera zeiten zirenak, baina batzuk. Etxeko bizitza, pelota eta lau erosolari. Baina ia hortaz aparte, gauza gutxi zegoen. Orduan, egoera horri itzulpenaren bidez, edo gutxienez itzulpen jarduerak kontuan hartuta eman behar zitzaizki. Eman behar zitzaion horri irten bidea. Ordu arte, itzultzaileen artean eta itzultzaile prestaketa gehien bat izaten zen, ba, norbera bere aldetik egina eta batez ere ba, beste itzultzailearen bati eta haren inpresioa, galdetuta haren inpresioa jaso eta horrela. Xabierrek ekarri zuen lehendabiziko goza, ia enkargatu ziotenean itzultzaile eskola bat egiteko horri erantzuteko izan zen bibliografia. Bibliografiak esan nahi du, euskal itzultzaileak lehendabiziko aldiz sartzen diela munduan dauden korrientetan. Nahiko mundu berria zen munduan ere. Osea, itzulpen teoria eta hori dena hasten da bigarren mundu gerra baino desentez geroago. Hasten da. Eta orduan, ba, momentu hartan, nik behin egin nuen ikerketa bat, aber, zenbat idazten zen munduan itzulpen dari buruz,
itzultzaile eskola hasi zan arte munduan zeuden 48 tesis doktora. Azkenengo amarraldi honetan, 1500. Joan zen, itzultzaile eskolarekin batera hasi zen hori dena. Orduan hori izan zen, eta dinamika horietan sartzea izan zen, Xabierrek ekarri zuen gauzarik garrantzizkoena. Eta lehen da biziko gauza izan zen, itzulpenari buruzko hiztegi bat. Alegia, badaukagu guk egiten ditugun, gure lanean egiten dugun gauza bakoitzari izen bat jarri. Eta orduan, ni hasi naiteke zurekin hitz egiten edo bestearekin hitz egiten. Eta noiz egin duzu modulazio bat, edo noiz egin duzu transposizio bat. Ze izena jarri genion fenomeno horri. Orduan, ia hasi zen itzulpenari buruzko diskurso bat Euskal Herria. Eta hori, zortzaio, Xabier, ekarri zuelako informazio hori. Orduan, hortara nola iristen da? Ba, iristen da lehendabizi galdetu, itzultzaileek ze egiten duten, ze premia ikusten duten, nondi jo, zer egiten da beste leku batzuetan, eta hori bildu, eta ekarri, eta gero antolatu hori dana nolabait egokitu edo egokitzen hasi behintzat hemengo premietara. Badaukagu informazio bat, munduan dabilena, beraz, begiratu zituen Europako itzultzaile eskola batzuk bat zeuden, IAZ programa eta zeuden, eta ona nola egokitu. Beste ikusteko garai hartan ze egoeratan ginen, besterien artean ikusi behar da baitare zer itzuli behar genuen. Zeka hauan ikusten da, ikusten ez du testu bat, hori itzuli behar da, jazta. Ez? Ondo. Bueno, esango nik handi buruz dakizkit, itzuli behar, garai hartan itzuli behar izan ditun esaldi batzuk. Ez? Irakaskuntzarako erabiltzen zienak, edo administrazioan, administrazioko hizkera kontuan hartu, etorri zala, frankismo garaian eraldatutako hizkera batetik. Eta eraldatutako hizkera hori berriro eraldatu behar zen, ez dakite askorik eraldatu den, baina eraldatu beharra izan zen, eta Europako beste leku batzutan egin izan da, plain English esate baterako, beste den hartan horti dator, hemen ez zen plain ezer egin. Eta orduan, baina unibertsitaterako testu batean jartzen baldin badizue, erromatarren garaiko, zera, Gipuzkoako egoerari buruz, Gipuzkoa es el territorio sobre el que menudean en abundancia más escasa y menos, la referencia, esaten zu, zer da hau, zer da menudear en abundancia, eta que la abundancia sea escasa, eta urremon todavía más. Esan, izkera hori, nolabait hortatik hartu eta zerbait egin behar zen, euskararen antzeko duana. Orduan, no antza duana. Orduan, oraindik esaten da itzulpena zaila dela. Bueno, zaila dela, ikusi, orduan gehiago esaten zen, baina bestearen artean ikusi beharko litzake zer itzultzen zen, ez? Bueno, pixka bat, hori, orduan, antolamenduan egin zen lehendabizi, leku bat hartu, biblioteka bat osatu, biblioteka hortan ba hizkuntzalari itzulpenari buruzko gauzak, hizkuntzalaritzako gauzak, hizkuntzak ikasteko metodoak eta bildu, eta euskal literatura garaikidea esate bateko bagen nuen, baina euskal literatura klasikoa ez genuen. 300 liburu fotokopiatu genitun. Bestela ez zegoelako. Imaginatzeko egoera hori ez. Orduan bildu ziren aldizkariak, munduko aldizkariak, hiztegi mordoska bat, eta bar. Eta mundu hortatik hasita, Xabierrek eduki zuen, ba hori, ba, jendea biltzeko lana, material hori dana biltzeko lana, irakasle batzuk edo irakasle izateko asmoa zuten batzuk biltzeko, ze irakasletza ere nahiko kontuan hartu behar da, ni lehendabiziko urteko irakaslea izan ditzen, eta ez dakizu ezen bat ikasi nuen ikasleen gandik. Ze azkenean zen mai baten inguruan eta ia mintegi bat. Eta, bueno, zure esperientzia, bestearen esperientzia, ia gu daukagun
zearen bibliografiaren eta teorizazio mailaren arabera nola sailkatzen dugun hori eta zer egiten dugun horrekin. Azkenean, deno joan ginen pixkat ikastera, ikastenean nuen. Gero hortik atera ziren beste gauza batzuk ez. Eta asko eta hitz egin behar izan nuen, han kafe hartzea irtetzen genuen, baina ez tegi hobi hizkuntza eta itzulpena zen mintzagaia. Oso ezin genuen klasean tutorialik esan, eta orduan bai ikasi behar zen. Eta nolabait horrek gero ekarri zuen antolamendu bat, bazeuden hiru gauza egin behar ziren, batez ere, batetik egin behar zen ikasi, danok egin behar genuen, denok egin behar genuen ikasi, beste lekutan zer esaten zen, edo gure artean zer esaten zen, eztabaidatu nolabait gure egoerara eta egokitzeko eta hori dena, eta gero zabaldu. Eta zabaldu, hori zabaldu, ba zabaltzen zen eskoletan, eta gero itzultzaile eskolak segituan, hasi zituen ikastaroak. Aste burutako ikastaroak, eta ehunka persona pasatu ziren ikastaro horietatik. Legia, jendeak ikusten zuen premia. Eta etortzen zen gehien bat, ba, irakaslea ziela, edo idazleak, edo irratietako esatariak eta etortzen ziren. Eta ba, hori pixka bat, guk metatzen nahi ginena, edo pixka bat argitzen edo ginena, ba, aklaratu, ez? Eta proposamen horroien guztien gidaria, ba, erbilen non Xabier. Zenet, Xabierrek azkenean, bukaerako laburpenean esan behar duen, baina orain esango nik uste dut izan zitula hiru alderdi oso importante. Eta bat da, bazekila egoerari begiratzen, baina aldi berean urrutira. Ze etorriko zen. Ez? Eta etorriko zen hortarako prestatu. Gero jendea biltzen bazekin, baki deitu beste deitu eta bueno, ba, bildu, eta gero talde lana antolatu eta talde lana bultzatu. Eta horregatik beti esango dut itzultzaile eskola, baina da itzultzaile eskola bat erortara antolatua, iaia mintegi bat zena. Ez, mintegi, etengabeko mintegi bat zena. Ez. Orduan... Zerbait esan. Bueno, ba, hori izan, Barteneko eskola hori izan, Josu horrela eta Xabierre bai. Beti izketan, beti gaia, toki guztara eraman, azalpenak, oza, horri ikastetzen gehiena. Ni eskola iritsi nintzen, 1983an, dago nintzen 1986 arte. Egia da, Xabierrek oso ibilbide emankorra izan zuela eta jende askorekin izan zuela harremana, eta pues, guai, Julia Marina adibidez ezagutu dut, eta urteetan egin dute lana, edo Koro Navarro bera, ezin izan dut horri berak, eta, bueno, edo Lourdes Auzmen, esan jende asko izan zuen inguruan beti, eta nahi egokitu zait etortzea, eta iruditzen zait, pues, ohore bat ez, aukera aukitzea eskerrak emateko, hendikan eskolan aurkitu nuen harrera batik, batez ere, beha zan zuzendaria, orduan, ni bueno, karrera bukatu eta posaketak egin ditun, da berala abisatu ziaten hor lan bat zegoela, eta orduan Xabierrek eukizun jarrera ez, emantzean harrera, eta gero behar zeukan izaera horrekin, pues, segitu jartzen zuen jendea lanean. Orduan, aukerak emate zituen hauen behar da, eta edo zer gauza bajun, unibertsitateko, udako unibertsitatera edo aldizkai batin behar da, edo liburuzka batzuk atera behar dira, klasak eman behar dira, eta bueno, ikasle guztiak zian, ba, ja lanean nahi zianak, egual telebistan, edo egunkari, ez dakit, dena zian asko zekitenak, ez? Orduan, izan zen pixkat lan berri bat, eta oso giro berri batean, baino, esan behar dut hori konfiantza hori ematea, eta berehala, ez? Martxan jartzea gauzak, eta hor zegon giro hori oso importantea izan zela, eta Josuk esan du asko ikasi zula, pues, nik gehiago. Hor du, itzultzaile ikasketak, bueno, Josuk eta Xabierrek ematen zituzten itzulpen gintzako klaseak eta korok eta biok, ba, gaztelera eta euskera eta literatura gero bat zegoen ingleseko irakasle bat ere bai.
Orduan, berak sandun bezala, bideak gero eraman gintuen baitare itzulpen gintzara. Eta hori izan zen, han ikasi genuenagatik. Etzan, klaseak etziran gelan bukatzen, joaten ginen oinez Martuteneko trinketeraino, eta bidean, hau, beha, ezketan eta Xabier ere gustora, eta gugotan antzuten, eta ikasleak ere bai. Orduan, izan zen pixka eta ziera bat oso intartsua, baina gero nik uste emankorra izan zena. Xabierrek liluratzen zituen ikasleak ahots, bere azalpenekin eta bere hitz egiteko moduarekin. Orduan, hor ere ikasten zen. Osea, haiginean, pixka ziurtasun hori hartzen, beak transmititzen zuen ziurtasun hori, ba gero guk ere klasean lan hori aurrera emateko. Eta egile da ikasleak egoten ziren, ordu osoa entzuten, osea, nola esplikatzen zituen gauzak eta zer estazun zeukan, ez? Eta guk ere bai horrekin, ez? Orduan, nik uste zela oso garai oinar, bueno, hasierakoa eta oso baliabide gutxikin gela batean egoten ginean mailan boligrafoa eta liburuak zeon ez ordenagailurik, Xabierrek telefonoa zeukan, baina besteak maila hola dana libre eta giro hori, ez, antzeuden baliabide eskasekin zenba gauza egintzean, zenba gauza bultzatu zian, ba, nik uste oso azpimarratzekoa dela. Eta nik egia esan ez nuen aukera izan hori esateko, behai, eta ondo etorri zaik aukera hau familiari behintzat esateko, ez? Orduan, egia da gauzak asko aldatu diala, itzulpen gintzaz, bueno, beste hiru ordu pasako zituen jo, eta igual gustoa baino, nik uste horrek ekarri duna, atzetik ekarri duna, bai eizie, oain gaur egun dauden baliabide ugariak eta ez teknologikoak bakarrik, bestela ere ez jendea nola bildu da, nola sakondu da gai hortan, pues momentura izan zen pixka eta hasiera, eta gaina gero krisi momentu bat izan zen 86an arazoak aurrekontuekin eta bueno, es eskolaren kokapenarekin eta bartan uz etor Xabier gaizki pasazula zebeak zeukan ardura hori aurrera ateratzeko eta bueno, momentu hortan Josu eta bera gelditu zian pixka gehiago ikaslei hola irtenbide bat emateko, baina gero berriro topatu ginean da segitu genuen lanean, bai Lur Entziklopedian, gero Rosetan Josuk eta Koro, gero Xabierrek itzuli da, esan nahi, gero beti edo itzuli edo irakatsi edo horri bili ginala, baina nik uste gauza batzuk ikasten diala momentu jakin batzutan, eta Xabierrek arrasto hori utzi zula momentu hartan lanean ari ginenen artean eta ikasleen artean ere bai. Orduan, nik hori... Nik uste dut, barkatu da, nik uste dut badagoela beste alderdi bat, igual ez duguna askoa azpimarratu. Xabier ekintzailea zen, hortaz aparte. Ikusi mundua erabaki jendea bildu eta horrela, baina gero ekintza. Zer egin behar da, eta ia egiten dugu. Esate bateako, itzultzaile eskola egin zituen, baina aipatzea, esate bateako, lehen da biziko gauza, senez aldizkaria. Itzultzaileek eskatu zuten eta egin zen. Ze esan nahi du senezek, behira, behin Valentzin izan zen kongresu batean, zegoen azkenengo konferentzia edo berzuan Julio César Santoio batek. Eta zan, zer hitz egiten zen eta zer idazten eta ikertzen zen Espainian itzulpenari buruz. Eta esan zuen, tenemos la dicha de tener entre nosotros a dos de la escuela de traductores de Martutene, que son los que más escriben en España sobre la traducción. No sabemos muy bien lo que dicen porque escriben todo en euskera y hacen unos pequeños resúmenes en castellano y en inglés, pero son los que más escriben. Eta izan, ez dakit papela lodia zalako edo, izan munduko itzulpenari buruzko aldizkaririk lodiena. Hortaz aparte, gerotxoago antolatu zen eizie. Itzultzaileek, neuk egin nuen inkesta bat, eta itzultzaileek esaten zuten ba, ona izango litzakela itzulpen o itzultzaileen bai, elkarte bat edo itea, ba aurrea, eta bena, ba hori ere aurrea. Literatura universala,
eta zerrenda batzuk ikusi, nola egin zitekeen, gastuak eta kalkulatu, eta gero itzultzaile elkarteak egin zuen, baina aurrea. Pentsamenduaren klasikoak handik aderazan idea hori ere, eta ez idea bakarrik, bezik eta txosten bat, azkenean aurkitu nuena, eta txosten handia kalkulatuz prezioak eta gana zeliburu eta gainantzekoak. Euskal itzultzaileak, edo Euskal itzultzaileen erakundea, munduko erakundeen artean sartzea. Xabier ibili izan, Apetiren bitartez eta horrela, eta Nazioarteko Federazioan, FIT Federazioan, sartzea. Espainiako beste itzultzaile elkartekin ere harremanetan, ba, Apetirekin, Gallegoekin, Katalanekin, eta FIT-era esate baterako lehendabizi sartu, eta gero munduko hizkuntza txikietako itzultzaile elkarteen arteko batzordearen ardura guk eduki genuen. Zenbait urtez. Nire, nolabait proiekzio lan bat ere badagoela. Gero, ba, bueno, gainbehera bat ere izan zen, eta baina azkenean itzultzaile eskolak eta montaje horrek zeukan eginkizunetako bat, alegia, ikasi, ikertu eta eztabaidatu eta gero zabalkundea eskolatik kanpore jarraitu egin zuen. Osea, Xaberrek ez zuen etxi, hortan. Osea, itxi diat eskola, baina jarraitu egin godeu. Eta antolatu zuen itzulidatz. Eta itzulidatzen estadistikak ikusten bat inda dituzue, ez dira bromatakoak. 17 urte iraun zuen. 8.000 ikastaro ordu eman zituen. Ia 3.000, utxa falta da, ia 3.000 ikasle pasatu ziren hortik. Beraz, hori da pixka bat utzi duen arrastoaren, parte bat. Zakit entzuten da, bai, ez da entzuten da. Ia lasaiago nago, guri ere 10 minutu zitze egiteko esan digute hor da, uste dute, kontxe pixka bat irabazi dugula, nahiz eta ez dugu nagortuko, Lehendabizi eskerrik asko, aukera honengatik. Saiatuko naiz oso emozionalez jartzen, baina bikin bat bai jarriko naizela, ia seguru dakit. Eta uste dut gainera, bueno, egin inbehar dela, eta zortza jola. Entzun dudanaren gatik, esango duke, gutxian ez nigan izan zuen inpaktuaren parekoa izan duela makina bat jenderekan. Eta hori ere aitortu egin behar zaio. Gaur egun kudeatzeko estilo desberdinez asko hitz egiten da, denok pasa gara, ezakit, ikasketa prozesuetatik, ez dakit. Xabier Mendiguren horrelakoren batetik pasa dut izan, baina nire zantzua da berezkoa zuela. Bueno, bizitzan beste bide asko egin ditugu hemen garen guztiok, eta bereiziki zerbait azpimarratzea baldin badagoik, edo nahi nuke behintzat. Azteko hori da, utzi zuen gauzak egiteko beste modu bat eta marka pertsona da. Nire kasua minipin zuzen-zuzenean eragin didana eta eskertu ere egin nahi diot. Uste, jende asko esango lukela horrelako zerbait agian eritokatu zait, batetik nahiko betera no? izelako. Eta kasualidadez, ba, marteutenekoa nahi izelako. Baina Martutenek jaioa ez, Martuteneko eskolatik pasea. Ez dakit, seguru noizbait elkartu ginela trenketen eta ezautu ez, edo jakin ez. Ze ezagutu kontseiluaren sorrerako giroan ezagutu nuen nik Xabier Mendiguren. Ez kontseilua sortu zenea, baina bai lehenengo bueno, bileratan eta bar. Eta gero ja berehala hartu emana askozaz ere zuzenagoa, egunerokoa bilakatu zen, ja kontseilua sortu eta berehala bai euskarari kanpainan murgildu ginelako. Hemen zeaten batzuk garai hortan ezagutu den duen elkar, Xabierrekin lan egin genuen, beste edozein ekartzen zaken toki hau, esaten da komunikazio arduradun batek elukela sekula protagonismoa hartu beharko eta beraz markatu, besteok beste hori hemen egon beharko zinateketelako. Dena egin zuen, kontatu duzuen hori
kontatu zuen kontakizunean azpimarratu dituzuen ezaugarri horiek kontseilura ekarri zituen. Momentua momentukoa ikusteko gaitasun hori, baina bereiziki aurrera hau begiratzekoa. Lanean ari ginen, baina bera bi hilabete geroago ari zan jadanik lanean. Gauzak ez dakit nola, baina ikusi, pentsatu, komentzitu, oso erraza ere etzen agarai baten, baina komentzitu egiten zuen jendea. Eta norabide zentzu bat ematen zigun. Eta uste dut nabarmena hori izan dela, bueno, bere ekarpenik handienetako bat. Eta gero ere, konfiantza. Taldeko pertsonean, talde lana benetan zer den, nun baiten ikasi baldin badut, garai hortan eta Xabierri esker nik bintzat ikasi dut. Eta konfiantza maila guztietakoa. Bai euskarari kanpaina ura San Mameserako pentsatzen hasi ginen, Iñaki ikusten dut horra atzean, bost estadiotan egingo zala proposatu genduenean, bueno, pentsatu genduen, bueno, segituen esango digute, ez ez, erotu egin garela. Eta lehenengo baietza, ez ez eman behar zuen arena hotik etorri zen, eta bueno, ba, ziaro, siniste zinazan, horrainoko konfiantzea ematen zuen. Ezinezkoa, objektiboki ezinezkoa zena egingarria zala sinistaren zizun. Eta hori, pertsonalki jaso dugun, sekulako privilegioa izan dugu, eta uste dut, euskalgintzaren privilegioa izan dela. Gauzak egiteko beste modu hori eman digulako, ausardia, bereiziki ausardia azpimarratu daiteke da uste dut, hasierako garai horretan zalantzari gabe. Eta gero hortik etorri zena, zukagian hobeto. Bai, nixo gerrekin, badagat, bueno, beti kontatzen duen anekdota, antza, Xabier eta biok, ezagite elkar ezagutu, baina elkarrekin egon ginen, Algortako ikastolan, bera Algortako ikastolako irakaslea izan zalako, ni artean, ezagite 6-7 urteko umea, baina gure etxean bazan ezaguna, bat zegoelako, Xabier Mendiguren gipuzkoar bat, Algortako ikastolan, euskara eskolak ematen. Eta gero, askotan komentatzen genuen, anekdotari handik eta, eta bost urtera, eta bi urtera, ba berriz ere elkartu ginenean. Nik ez egiten da hori, ohorea niretzat plazera izan da. Eta noski, privilegioa. Eta egia da lehen aipatu diren hainbat kontu, nire kojuntura ekarrita, pues hori izan Xabier, ez jakintza, baina jakintza partekatzen zueneko, alegia partekatu eta entzun. Eta egia da, harreman ere gure agarratua da izan zen, 2001 etorri nintzen etxionetara, behatokira, eta bueno, pizkanaka, gero tardura gehiago hartu, eta amaierako urteak izan ziren, ziaia full time behaekin, eta duan behetan hori bai izan zela, benetako plazera. Eta egia esan horrekoan zegiten genuen, ez, haber, ze zaugarri izan zitzakien Xabierrek, eta gira hamaika ezaugarri izan zitzakela, eta hazin nintzen pentsatzen, bueno, egin ezagun atzera, joan gaite zen 2000 batera, egia da, kontseilua bat zetorrela, ez, buiuzi hartatik, alegia boste estadio, baina egia da, 2000 bat urtean ere, gazi ere bazan, eta hori ere horrela da, zain dute, bueno, gauzak ere bideratu dira, baina garai hartan, kontseiluaren da proiektu bikoiztu egin zituzten, egiare bada kontseilua basekala aitortza eta babes sozial, sindikal oso handia, baina beste alde batzuetatik etzekan aitortza hori. Eta hori horrela izanik ere, nik horko gatzen dut, Xabierren pazientzia eta determinazioa. Eta uste dut lehen ere, antzeko komentario egin dute, pazientzia, alegia beste batzuk bagian, nire odolberoagoa gara, eta jarraian ja, horma ikusten dugu, eta zehazen gara hormaren kontra talka egiten. Eta Xabier esan ez, horma hor dugu, baina begira ezagun gainetik zer dagoen. Eta lasai, gu, ara iritsiko gara, ara iritsi nahi dugu, egia orain, testu ingurua ez dala errezena, baina gure helburua ara iristea da, eta burua beti atzatu egin behar dugu, torri lotzen zaio, konfiantza, ez da? Lazaitasun horrek eskaintzen duen konfiantza. Baina, tokatu zitzaigun Xabier orduria, Xabier kezkatua, ez,
Euskal Gintzaren aurkako oldarraldi hori izan zenean, zugepatu duzu ausardia, eta nik uste dute, bueno, Xabierre bere burua lehen lerroan jarri zuela, ausarta, ausardia, ordan, nik uste dute, aurrekoan, azarroko manifan, edurrek epatzen zuen aurre egitetik, aurrera egitera. Nik uste dut, Xabierrek ausardia hori erakutsi zuela. Aurre egitetik, galeria, orduan etorri zen oldarraldi hori aurre egiteko lehen lerroan jartzeko zendotasun hori, eta aurrera egitea, eguneroko lanetan, proiektuak garatzen. Eta gero nik hirugarren ezaugarria, eta zut hori izan zela, transversala, eta hori gozatzen nuen horrekin, adostasunerako bokazio hori. Osa, hitz egiten dugu, gaur egun jarretzen dugu hitz egiten, adostasunak behar dira hizkuntza normalizazio prozesuan, behar ditugu edukizko adostasunak, eta Xabierrek hori bete sakamura, eta beti jende guztiarekin hitz egin behar da. Gare batean famatua ziren ez gorbatak, Xabier gorbatarekin, Xabier gorbatak gabe, ea nora joan behar zuen gorbatarekin, nora joan behar zuen gorbatak gabe, maiorek azkenean erakusten zuen presutasun bat, eta behar da, nolabait, euskara normalizazio prozesuan, jende guztiarekin hitz egin behar zela, eta izugarria zen, zen historionez, azken urteetan, dokatuitzean, beharekin, alako bileretara joatea, eta beti zeukan, zer ezana, ez bakarri zer ezana, edukizko zer ezana. Eta, ari horretira, ez denen, bueno, ez, ba, kezka, ardura, determinazioa, pazientzia, ausardia, adostasunerako bokazioa, eta gaur egin euskal gintzen ezaugarriak. Osa, gaur egun euskal gintzen ere, ausardia hitz egiten da, hitz egiten da determinazioaz, hitz egiten da adostasunaz, hitz egiten da... Eta horregatik, ez ondorioa eta paradoxikoa da azkenean, pues, bere ezaugarri guztia direla benetan, euskal gintzaren ezaugarriak, ez? Horrelako simbiosi bat ikustera iritzen azela, hori ba, harik eta hau egin izan dudanean. Bai, eta gehituko nioke beste, agian beste elementu bat edo kire egingo nuke aipatu duzun ezaugarri horietako batetik, ez da? Adostasunak etengabe bilatze hori, eramango nuke gainera ikuspegi, bueno, uste dut oso aurreratua eta agian, bueno, ba, zer eman digun, zer utzi duen, ez da? Ze ikaspen utzi dizkigun edo bintzat niri ze ikaspen utzi dizkidan. Adostasuna ez da bakarrik emaitza, adostasuna prozesua da. Adostasuna da egiteko modua, zerri begiratzen diozun, adostasuna ez da instrumentala, beraz. Desberdinak ez dira instrumentalak, behar dira, behar ditugu parte honen, bidaio honen parte izan behar dira. Horri gehitzen baldin badio oso pazientziaren elementua aitor dezagun lagun artean gaudelako, etzan beti oso erretza. Etzan beti oso erretza, oso temosoa zan, eta eraman egiten zituen, momentu batzuetan, eta niri guri taldetxo horri tokatu zitzaigun gainera, oso denboraren kontra edo erlojuaren kontra eginen garai batean esaten genuen, bueno, bai, adostasuna ondo dago, baina, eta ez beti lehetetxi zuen bide horretan elkarrekin aurrera egitea. Agian, pausua etzan bizkorrena izango, baina bai sendoena. Eta uste dut, gaur egungo euskalgintzari begiratzen diogunean, beste arlo batzuetan ere aplikatu litekeela esango nuke, baina uste dut oso ikaspen ederra izan zela, eta gainera gauzak egiteko modua erabat eraldatu egin zuena. Eta gainera, horri gehitzen badiogu egiteko moduak, bueno, ba, kombinazio horrek beste aro bat ekarri zuen, gutxienez euskalgintzan atal horretan ari ginen ontzat, nire ikuskuntutik ontzat, inungo zalantzari gabe. Beste egoera batera eraman gintu. Mari, dut horbalako laiz bat, Xabier Lemazain ez kapitain. Osa, zain dute, zelako kapitaina, zain Lemazaina. Alegia, bidea da, itxasontziak bidea hartu behar du, batzutan ongo daen bata, batzutan ongo da barealdia, bueno, batzuetan egin beharko da, itxasontziak egin beharko du, pizkat eskerrera, pizkat eskuera, eta Lemazen gainera, hori, kapitainez lehen ere, aipatu dute, ez zuten nintzen, taldea, eta jendearekiko zuen konfiantza itxua. Horta horretik ere ez, zer ikasi nahiko nuke hori guztia, ez eguneko egunean, ez nerone betegan, ez jendearekiko, lankideekiko, zehan eguneko konfiantza itxua, eta gainera berari ez ezaten zuen, ez da? Bai, nire tokatzen zer, duran, sakramentu, azken sakramentu harik eman behar diot, baina hemen badago ekipoa, eta nik ekipoarekiko
Hauneko ineko kofi, eta horretik nire beti guztatu zera zer zantzia hori. Kapitainak, guretza zantzia, pasokan, alema zain, ezin nobea. Habasi. Lema zain bat bide gile, bidaide edo lankide, laister bilakatzen zinen, konpliz eta adiskide, euskara ogi bidez gain, zuretzat zen bizibide, ta zugandik ikasia, izan badela posible, akordiorako zena, sare gintza irizpide, asmoak eginaz amets, ta ametsak eskubide, hormaz gaindi euskal gintza, gidatzeagatik libre, denborak egin gozaitu, gure pausuentzat bide. Biotz bihotzez, nik ez daukatez niraitaren ahalmena, ez da errestasuna, ez da hemen izketan egon diren izlarien ahalmen, baina bihotzez eskerrak eman ez dizkizuen denoi, eta bai idatzitako hitz gutxi batzuk irakurri nahiko ez dituzke, bai aita gogoratuz eta aitaren omenez. Ea lortzen dudan, ni paperezkoa naiz, baina... Gaur... Nire aitaren etxea baserria zen. Diputazioa etorri eta baserria erosi zuen. Eta baserria defendatu zuen. Aitaren etxea herria zen. Lurpuzka libreri gabe aurkitu ginen. Aitaren etxea familia zen. Beso eta oini gabe bere ohorea zaintzen saiatu ginen. Nire aitaren etxea euskera zen. Euskerak eman zigun jaten, aitaren eskuek prestatutakoa. Berak egiten zigun bazkaria askotan. Nire aitaren etxea hizkuntza zen. Bat, hiru, zazpi, hamaika, hamabost hizkuntza. Elkar ulertzeko, zubiak eraikitzeko, munduko edozein gizakiri, besoak zabaldu, ateak ireki, eta edonor onartzeko. Desberdintasunean, eta baita hizkuntza berdinean, sortutako elkarrez ulertzetan batez ere. Aitaren etxea, hitza zen. Hitza eta baita ekina, zuek esan duzuen bezala. Ekina eta ekintza. Berak inor baino hobeto eramaten zuen praktikara, errespetua eta askatasuna. Zure hitzak defendatzen saiatuko naiz aita. Hizkuntza, euskara, familia, herria eta baserriaren baimenarekin. Eskerrik asko aita, bihotz eta arimaz, bizia emateaz gain, hainbat bizipen eta ikasketa gurekin konpartitu izanagatik, eta eskerrik asko zuei, denak hemen, bere oroimenez, gurekin denak elkarrekin baltzeagatik. Bueno, denik eta behin, eskerrik asko hemen bildu zareten guztioi, izlari izan zareten hoi, eta aitor dezadan, dukitutan hau. Xabierren hitz batzukin hasiko naiz. Akordio sozialak esan nahi du, sinatzen duenak euskararen normalkuntzaren bidean aurrera pausoak emateko konpromisoa hartu duela.
Kontua da giro bat sortzea, Euskal Herriko egoera ezberdinetan dauden gizarte eragileek aurrera pausoak eman ditzaten nork bere lekutik eta borondatez. Eta gainera guztio gara, protagonista Euskara erabiltzeko eta horretarako egiturak prestatzeko konpromisoan. Helburua da, datozen belaunaldiak alor guztietan Euskaraz bizi daitezen. Esan dudan bezala, Xabierren hitza dira hauek, 1988ko abenduaren 20an, Euskaldunon egunkarian argitaratuak. Zer diren gauzak? Orduan kazetari gazte eta orain berriako zuzendari den Amagoia Mujikak egindako elkarrizketa batean. Jakina, testu inguru zehatza zeukan elkarrizketa hark. 1960koetan abiatutako Euskararen pizkundearen tresneria dagoeneko bereak emanda kamusten ari zen. Eta mende berriarekin batera erronka berri eta handiak heldu ziren Euskararentzat. Hau da, Euskara jendeontzat. Salda horretan egosi zen kontseiluaren sorrera, hain zuzen ere Euskalgintzaren tresneria berritzeko, erronka berrietara egokitzeko. Euskaraz bizitzea helburu eta akordioa horretarako bide. 21. menderako akordioa. Batzen gaituena bilatzea, adostasuna lantzea. Horra Xabierren estiloa, emaria, ekarpena. Kontseiluan zizelkatuta utzitako lorratza. Eta nola diren gauzak? Euskalgintza orduko aldarte beretsuan da egon. Abaia bizi aldoa mundua, gero eta azeleratuago aldatzen da, eta horren bestez, gero eta azeleratuago agortzen zaizkigu ereduak edo zertarako tresnak. Ez da dudarik, kamustu egin zaizkigu, orain 25 urte, sendo ez ezik dizdiratzu erditu genituen tresna haiek. Eman dute berena eta asko ziurrenera. Euskalgintza askotariko eta zabalean horri buruz bada, esango duke, akordioa ez ezik baita adostasuna ere. Nolabait, aldarte horretan, berrikuntza ziklo berri baten irudikapen horretan edo jauzi baten beharraren irudikapenean. Argi dugu, lanabes berri eta indartsuak behar ditugula. Zoritxarrez ordea kontrara ari zaigu, orain ere betiko haizea. Euskara jendeaz gain, hizkuntza berdintasuna eta aniztasuna jomugan dituena. Tresna berriak behar ditugunean, kamustuta ditugunak ere ebasten. Baina oldarraldi giro honetan, areagotu eginda adostasun premia. Xabierrek markatutako akordio bidea. Izan ere, oldarraldi judizialaren bidez, auzi sozial eta politikoa dena, beraz, eztabaida eta akordio sozial eta politikoaren bidez gainditu beharrekoa judizializatu eginda. Eztabaida bera ebatsi da. Eta eztabaida horren muina ez da txantxetakoa. Euskararen normalizazioa zerri esaten diogun, nola ulertzen dugun, horixe dago, auzitan eta zalantzan. Ikuspegi baten arabera, administrazioarekin hautatutako hizkuntza ofizialean harremana izatera murrizten da normalizazioa. Beste ikuspegian kokatzen garenok, hori baino askoz ere prozesu sakonago, oro hartzaile eta holistikoakotzat dugu. Gizarte bizitzako eta bizimodu individualetako eremu guztietan gauzatu beharreko prozesua da. Eta beraz, hizkuntza eskubideak, gainerako eskubideak bezala, ez dira administrazioarekiko harremanera mugatzen, baizik eta bizimoduko arlo guztietara, baldin eta egiazko eskubide izango badira. Era berean, eremu guztietara zabaltzeak ulerkera individuala gainditu eta dimentsio kolektiboa ematen die hizkuntz eskubidei. Eta gainera dimentsio kolektibo horretara salto egiten denean, gizarte kohesiorako, justizia sozialerako
eta demokratizaziorako tresna bihurtzen da. Bestela, arriskua baita hizkuntz segregazioan oinarritutako gizartea eratzea, eta hori guztiontzako da kalte. Baina batik bat, bizikidetzarako, gizarte kohesiorako eta demokratizaziorako. Horregatik eta Xabierrek erakutsitako bidetik, akordioa da une honetan ere kontseiluaren proposamena. Hizkuntza politiketan ezinbestekoa den jauziari oinarria jarri eta bultzada emango dion akordio soziopolitiko berria. Batu zaldatu dinamikaren bidez eta eragile politiko eta sozialekin aurrera daramagun elkarrizketaren bitartez, horixe da datozen hilabetetarako gure jardunaren ardatza eta egitekoen iparra. Eta argi dugu akordio horren muina gaur egun auzi sozial eta politiko guztietan bezala konpromiso hitzak zeharkatzen duela. Bi baitira aukerak. Gertatzen ari den horren ardura eta erantzunkizuna hartu, komunitatearen parte izan, edo ustezko askatasunean babestuta muturreko individualismora makurtu. Euskararen auzia ez dago horretatik aparte. Beraz, hori da akordioaren muineko proposamena. Euskararen normalizazioarekiko konpromiso zibikoa hartzea eta bultzatzea. Arestian esan bezala, hizkuntza baten iraute abstraktutik harago euskara jendeon bizigarritasunerako giltza baita. Gizarte kohesioan, justizia sozialean, bizikidetzan eta demokratizazioan sakontzeko ezinbesteko oinarria. Uste dut ikuspegi hau ekarri zigula besteak beste Xabierrek eta gugan dagoela bizi-bizirik. Esango nuke, dudarik gabe, Xabier gugan hemen gauden guztiongan dagoela. Eskerrik asko. Zuen aitaren etxea, herri baten jabetzea, tokatzen zaigu eustea eta bide luzez eskertzea, bide luzez eskertzea. Xabier horretan jardun zen, teutxi behar zaioztu zen, esan indarrik ez xautzeko, gure buruak itzultzen, gure buruak itzultzen. Hain zuzen hori da funtsa, taldearen eraikuntza, heldu ez dedin zalantzan dagon, zoru baten normalkuntza, zoru baten normalkuntza. Garaiko euskarari bai, bilakatu dute ez bai, tan nora besterik ezkenuke nahi, besterik ezkenuke nahi. Bidean luzez lemazain, atxeden ardezan orain, abian jarri zuen lan hori, hartuko dugu gure gain. Hartuko dugu gure gain, ta ez kokotzik bera jira, buru makurtzez aski da, oldarraldiak aurki gaitzala, ormen gainetik begira, ormen gainetik begira.